Kataluniako futbol zelai honetatik. Horra hor, Camp Nou futbol zelai honen ikuspegi zabala. 120.000 ikusle sartzen dira futbol zelai handi honetan. Eta ez du guzti gaur, ez da guzti gaure, futbol zelai handi honetan sartzen diren ikusle guztiak izango ditugunik. Esan bezala, TV3ko kamarak hemen ditugu, entzuten ere Euskal Telebista baita ere hemen gaituzue, eta Galiziako Telebista baita ere gure artean dugu gaurkoan. Horra hor, epailea, Baiarri Ribeiez, Valentziako epailea duzue, eta ona hemen Barcelona taldean hasieran izango ditugun jokalariak. Berriz ere, gogora ditzagun zeintzuk diren, Zubizarreta, Cristobal, Salva, Julio Alberto, Víctor Alessanco, Klos, Schuster, Roberto, Lineker eta Urbano. Ona hemen berriz, Atletikenak, Biurrun, Lizarralde, Alkorta, Ferreira, Andrinua, Patxi Salinas, Gallego, Joseba Agirre, Uralde, Urtubi eta Mendiguren. Ezten ere, Mendiguren dugu ligako jokalaririk gazteena. Eta Atletiken Alkorta baitere oso gaztea izan arren, zertu baite lehenago jaiotzen Mendiguren oinatiarra, eta horrezegatik bai Atletiken eta baita ere liga guztiaren gazteena. Ona hemen, lau zenbakiarekin Ferreira, Patxi Ferreira, eta TV3ko kamarak ondo jaso du bere irudia, badirudi aspaldian Barcelona taldeak interesa duela jokalari honen momentu batetik bestera partidu hasia izango dugu. 2 minutu pasatzen dira, 8:30 gure erlojuz, eta erdian Mendiguren eta Pello Uralde sakea egiteko prest. Beraz, Atletikek egingo sakea momentu honetan enduzen ere, hasi da partidua, eta baloiarekin Atletik taldea dugu. Patxi Ferreirak kontrolatzen du, Genar Andrinuaren txat. Genar Andrinua baita ere, hemengo teknikoen ikusmiran izan dugu, eta baloia Barcelona taldearen txat. Falta egin du Joseba Agirrek, jokaldi horretan, ikusten ere irudietan duzuen Lineker Britaniarrari. Julio Albertok aterako du falta hori, azkenean Schusterri utzi. Salvak oso gaizki erdiratu, eta azkenean baloia kanpora. Alkortak egingo du alboko sakea gaurkoan. Gendalekin oso oizkoa espada ere, defensaren ezkerraldean jokatzen du, eta azkenean baloi horretan Izarralde izan dugu. Antoni Zubizarretaren baloi hori, honek Salvari, Julio Alberto bere ezkerraldean zegoen Urbanorekin kombinatu nahi zuen, baina baloia kanpora joan da, alboko sakea, Izarralde kaskaratera. Hor dugu Salva, berak ikutu, Biztorrentzat baloia, honek jokua aldatuz ez taldera, Schuster, datorren denboraldian, Real Madrid taldean izango dugun jokalaria, Linekerrentzat honek erdiratu, eta oso ongi moztu du Patxi Ferreira jokalariak baloi hori. Lasai xamar jokatzen Atletik taldea, Alessancok moztu du, Roberto Lentzat, Linekerri, Ernibili da Lizarralde orengoan, Patxi Ferreira aurrera joanez, baina Alessanco zegoen bertan, baloia erabateko eta eraso arriskutsua, Salvak eraman du baloia eta ze aukera galdu duen Salva jokalariak. Aukera ezin hobea, Salva defentsak bere oinetan izan duena, Linekerri bidali nahi zion baloia, baina ez du ongi egin,
eta Atletik taldearen defentsak ederki moztu du baloi arriskutsu hori. Ikur dezagun jokaldi errepikaturik, orduzue, Salva, Korrika, berak bazuen aukera jaurti egiteko, hala ere ez du horrela egin, agian ez da usartu, eta azkenean Andrinoak oso ongi moztu du baloia. Atleti taldea genuen erasoan, eta Alesankok kontrolatu du baloi hori. Victor, Linekerrentzat. Oso ongi eman dio baloia Urbanori, Urbanok erdiratu, eta Alkortak oso ongi aldendu du baloia. Alboko sakea, Julio Alberto, erasoan Barcelona taldea, defentsa lanetan Atletik, aurreratuik bakarrik Uralde eta Mendiguren, eta azkenean baloia Biurrun atezainarentzat. Orduzue Zetsu Gallego eta bere ondoan Julio Alberto ikusi duzue. Baiarri Ribelles epaileak azkenean jokozkanpo posizioa dirazi du. Izarralde katera, eta Biurrunek egingo du ateko sakea. Biztorrek ikutu du buruz, Alkortak hartu du baloia, berarekin Klos, azkenean Barcelonako jokalarian izan da Susterrek ikutu, buruz moztu Joseba Agirrek eta baloia kanpora. Ikur ezagun epaileak zera diratzen duen, berriz ere jokozkanpo pozizioan zegoen Barcelonaren jokalari bat. Biztorrek moztu, Gallego, Mendigurenek ikutu atzena Joseba Agirreri, Patxi Salinas, ongi mugitzen baloia Atletiken jokalariek, eta azkenean Urtubik galdu du. Irtera kaskarra egin duen Biurrunek, oso gaizki aldendu du baloia, Lineker jokalariak hartu, oraingoan Urbano, eta ateko sakea adirazi du epaileak, baina oso irtera arriskutsua egin du jokaldi horretan, aurreko jokaldi horretan, Biurrun atezainak. Gora dezagun Barcelonak liga honetan bere futbol zelaian, Camp Nou futbol zelai honetan post partidu galdu dituela, hain ere Valladolid, Osasuna, Valencia, Sevilla eta Atletico Madrid taldeek 2 puntuak eraman dituzte futbol zelai honetatik. Gora dezagun Atletikek gaurkoan punturen bat eskuratzeko moduan dugun. Orain arte ez da aukera askorik izan. Barcelona erasoa, oso ongi Andrinua, ondoren Alkorta, Klosek buruz, Linekerrek buruz ikutu baita, eta azkenean Robertok ezin izan du. Hanka behar bezala sartu du erremate horretan. Oso ondo hartu dio aurrea Biurrun atezainak, ikur dezagun jokaldi errepikaturik, Linekerrek buruz ikutu, hortzegoen Roberto, baina oso ongi Biurrun atezainak, azkenean arrabatu du baloia. Horrek Gallego, badirudi Julio Albertorekin izan duen jokaldi horretan mina hartu duela. Inartzeko kolpea eman dio bai Julio Albertok, eta ia Durangotarrak ezer graberik ez duen. Ez dakigu bekaldetik hobeki ikusiko duen Fermin Aramendik, Gallego jokalariak zer duen. Hor dugu jokaldia berriz ikusita, tartean baloia jokuan dugu, Mendigurenek erdira, baina Alesankok moztu du. Badirudi bai, Zetsu Gallegok benetako mina hartu duela, tartean Barça taldea dugu baloiarekin, atzeran Julio Alberto, Roberto, Alesanko, normalean Morataia aritzen da postu horretan, baina lehen aipatu bezala, Morataia bere laugarren txartela ikusi zuen, eta horrezegatik Alesanko dugu, gainera kapitain gisa partidu honetan.
Entzuten alda nire hotxa? Bai, oraingoan bai. Bai, dirudi Gallegok zelaia utzi beharra izango duela. Eta berotze ariketak egiten Roberto Martínez. Beraz, golpe serio samar hartu du Gallegok, ez zirudien jokaldiak horrelako golpe bat hartzeko moduko izan zitekenik, baina Durangarrak min hartu du eta zelaia usteko asmotan da. Roberto eta baita ere uste dugu Luis Fernando dugula beroketa saioak egiten eta orduzu Fermín Gallego jokalaria. No sé, todavía no me han dicho, pero algo del ligamento lateral me han dicho, pero vamos, ahora vamos a ver lo mejor del vestuario. Venga, por favor. Ederki jaso ditugu Gallegoren hitzak, penagarria izan da Durangotarrak izan duen istripu txiki hori, eta berak esan bezala, aldegeletan ikerketa sakonagoak egin beharko dizkiote tartean, Bartza talde arazoan Urbano kerdiratu, eta azkenean Alkortak oso ongi aldendu du baloia. Aldaketa prest Fermín Aramendi. Luis Fernando izango da, zela iratuko dena. Tartean, baloia Biurrun atezainarentzat izango da. Ez dira gauzak ongi hasi, Atletik taldearentzat. Orain momentu honetan, 9. minutua betetzen da orduzue Luis Fernando jokalaria, eta berehala zulozelaian izango dugu. Oraindik Atletik taldean 10 jokalari baititugu. Orain bai, aldaketa eginda eta Luis Fernando zulozelaian dugu. 9. minutuan beraz, Atletikek lehen aldaketa egin du, baina derrigorrezko aldaketa izan da. Gallego jokalaria lesionaturik suertatu baita. Usnako emaitza dugu markagailuan, Linekerrek Jaurti, baina oso desbideraturik atera zaio Jaurtik eta Lineker jokalariari orduzue irudietan. Eta ona hemen jokaldia berriz ikusita. Are hartzean Britaniarra honek Jaurti, baina guztiz desbidaturik joan da baloia. Iurrunek atera. Mendigurenek kontrolatu baloia, Uralde oso ongi Urtubirentzat. Urtubik erdiratu eta gola! Mendigurenen gola! Hain zuten ere, partiduko lehen zati honetako 10. minutoan Mendiguren gazteak Atletiken lehen gola lortu du. Horra hor jokaldi errepikaturik. Urtubiren barnekaldia honek erdiratu, ezkerrez Mendigurenek ikutu eta ligako jokalaririk gazteenak Atletiken lehen gola lortu du. Orain bai gauzak ongi hasira Atletik taldearentzat eta uste dugu poza aulkian izango dugula. Horra Mendiguren jokalaria ezin hobeto hasi dira gauzak, bai Atletikentzat eta baita ere nola ez Mendiguren jokalariarentzat. Utxe eta bat markagailuan 10. minutuan, naiz eta hemengo markagailuan Joseba Agirren izena agertu, gola Mendiguren gazteak lortu du. Atzepoza Ricardo Mendigurena eta baita ere hemen Atletikeko ordezkoen aurkia osatzen duten gizonena. Jokaldi bikaina izan da, Urtubik ederki eraman du ezkerraldetik baloia eta erremateare temple bikainarekin Mendigurenek dotore bideratu du baloia sare barrura. Hasiera ezin hobea. Zalantzarik gabe puntu garrantzitsuak, talde biek partidu honetan jokatzen dituztenak. Aipatu behar Barcelona taldea Europan egon nahi badu, alde batetik aukera bi dituela, UEFAren bidez joatea, edo Realaren kontra Errege Koparen finalean irabazle ateratzea. Ez da bat ere zaila Barcelona taldearentzat Realaren kontrako partidu horretan nagusi ateratzea, eta bada ez bada ligan ederki aritu beharko dira. Orain 9. postuan ditugun Barcelonako jokalaria postu horietan ditugun ateratzeko erasoa Barcelona taldea. Mendigurenek ikutu, baloia susterrentzat, aurrera eta oso ongi Izarraldek buruz jo, eta baloia inolako
arazorik gabe, Biurrun atezainaren txat. Eta esan dezagun Atletikek azken irteera guztietan egin duen gauza bat behin egin duela. Gol bat sartu hain zuzen ere, Sabadellen jokatu zenean bat sartu zuen, Mallorcan ere bai, Celtan ere bai, eta gaur Camp Noun ere bai. Falta izan da jokaldi horretan, hor duzue errepikaldia, Patxi Salinasek aterako du falta hori, Atletik taldea oso aurreraturik. Patxi Salinasek atera, Alezanko Kikutu, Urtubik area altera hor duzue Uralde, oraingoan Eusebio, Mendigurenek ezin izan du buruz jo, baina berriz ere eraso bizian izan dugu Zubizarretaren atea. Goko zakera baloia, Urtubik atera, horror Mendiguren gaztea oso ongi orain arte berak egindakoa, baina ez da ahaztu behar gola lortu duela lehen zatiko 10. minutuan. Barcelonak huts, Atletikek bat. Izarralde katzerat bidali du baloia, eta oso ongi Biurrun atezainak kontrolatu du azkenean. Aipatu behar baita ere, Barcelonako komunikabide guztietan partidu honetaz baino gehiago hitz egiten dela Realaz, eta Barcelonak Realaren kontra jokatu behar duen final horretaz. Esan bezala importantzia asko du Barcelonako taldearentzat tituloren bat lortzea denboraldi honetan, pase luzea, baina abantai osoa Biurrunentzat. Los jokalaria genuen aurreraturik, hala ere pasea luzeegia izan da, eta Biurrunek harrapatu du baloia azkenean. Oraingoan Ferreira kanpora bidali du baloia, hala ere arbitroak falta adierazi du lehenago. Hor dugu Klos jokalaria, eta Andrinua kapitainak aterako du. Lehentzatiko 15. minutua bete da, markagailuan Barcelonak huts, Atletikek bat. Susterrek egutu du buruz, Urbano kanka sartu, Lizarralde, eta azkenean baloia Julio Albertorentzat izango da. Salva, pase luzea, Roberto Pilatuz, azkenean Luis Fernando Kikutu, Julio Alberto berriz, Luis Fernando, Suster, Julio Alberto, ezin polita eta handia, zelai erdian Atletik egiten ari dena, Patxi Salinas, eta azkenean Patxi Salinas, baloia alkortarentzat izan da, honek pase luzea, aurreaturik zegoen Mendigurenen bila, hala ere Alezankorentzat izan da baloia, eta Suster dugu baloiarekin. Víctor, Patxi Salinasekin, asko kostatzen zaio Barcelona taldeari zelai erditik pasatzea. Kanpora joan da baloi hori, eta Atletikek egin beharko du alboko zakea. Urbano irudietan, eta Lizarralde. Fernando buruz ikutu du, eta oraingoan alboko zakea Barcelonaren izango da. Alberto katerako du. Víctor, Julio Alberto, honek erdiratu, baina oso gaizki, baloi azkenean Urtubik harrapatu, pase luzea Uralderentzat, hor dago baita ere Salva, eta azkenean honek baloia irtetzea utzi du. Albak berak atera, Julio Albertorentzat, oso planteamendu zuzena, orain arte Atletikek egiten duena. Ondo ari da jokatzen Bizkaiko taldea, ziren izan du estualdi txikiren bat, Barcelona indartsu atera baita. Zaten ari ginen, Barcelonaren irtera indartsu izan dela, baina Atletiken golaren ondoren zelai erdiak guztiz kontrolaturik dauka jogo Arkendalen taldeak.
eta partiduko lehen kornerra. Barcelona aterako du. Orduzue Uralde, Lineker. Susterrek aterako du kornerra. Oto Zabala. Urbanok buruz ikutu. Baloiara ertzean geratu da. Oso arriskutsuak dira baloi horiek. Azkenean ondo atera Zurigorrien defentsak. Suster, baina gaizki. Azkenean Patxi Salinas entzat izan da baloi hori. Hemengo publikoa urduri jartzen ari da. Espaitute ikusten beren taldea gola edo joku ona egiteko gauza. Hala ere esan behar minutu asko falta direla. Lehen zatiko 18. minutuan gaude. Atletik talde aurretik, Mendigurenek 10. minutuan lorturiko gol bati esker. Ezin izan du Uraldek baloi hori kontrolatu eta gainera epaileak falta adierazi du. Julio Alberto, horra hor Atletiken aulkia, Rojo, Howard Kendall eta ordezkoak. Klos, atzerak Urbanori, honek Susterri, Urbano, Adesanko, asko presionatzen erdialdeko jokalariak. Hor ditugu Patxi Salinas eta Joseba Agirre. Ona hemen ikusten ere Patxi Salinas, Susterri sarrera egin eta falta. Atletiken kontrako falta dirazi du Baiarri jaunak eta oraingoan oso gogor. Ferreirak urrundu arriskua. Baloia denbora osoan erdialdean. Barcelona kontrolatzen du, baina ezin arriskua eraman Biurrunen areara. Oraingoan falta berri bat Atletiken kontra eta Julio Alberto katerako du. Bere aurrean Luis Fernando jokalaria. Ateraturik Atletik taldea oraingoan. Julio Alberto egingo du sake hori, baina epaileak Luis Fernando hori atzeran txaldeko esan dio. Honek atera. Zarraldek ikutu. Mendigurentzat baloia. Luis Fernando pase luzea. Luzegia. Abantai osoa Susterrentzat, honek atzeran Zubizarreta atezainarentzat. Eta ordutu de Julio Alberto baloiarekin. Patxi Salinasek falta egin du berriro ere. Julio Alberto katera, ara ertzera, baloia. Losek buruz ikutu, kontentzat aukera eta zeongia ditu de berriro ere Andrinua defensa. Hala ere, jokoz kanpo adirazi du arbitroak bai. Hor dugu jokaldia errepikaturik, bai, alaxe da. Los jokalaria jokoz kanpo zegoen. Eta honelaxe adirazi du Baiarri Ribelles epaileak. Julio Alberto berriz baloiarekin Urbanori. Fernando kanka sartu eta baloia kanpora. Alboko sakea Barcelona taldearentzat. Julio Alberto pase luzea. Andrinoak buruz urrundu. Roberto, azkenean Urbanok eta falta berri bat. Atletiken kontrako falta. Duela lau 5 minutu, Barcelonak baloia kontrolatzen du, baina ez du fruitu askorik ateratzen. Susterrek aterako du falta. Are hartzera Robertoren pila, ala ere defentsak aldendu arriskua eta Mendiguren oso ongi berriz ere Mendiguren zat baloia, Urtubi eta ezin izan du aukera aprobetxatu guztizko jokalariak. Kontraerasoan arriskua orain Kendalen Atleticonek sortu duena. Horra hor, Biurrun atezaina, lasai Zamar. Alesankok falta egin dio Uralde jokalariari.
Lehen zatioko 24. minutua bete da. Eta markagailuan Barcelonak huts, Atletikek bat. Joseba Agirre eta Alkorta. Ben planoan Salva genuen eta Patxi Salinasek aterako du. Aurreraturik Atleti taldea. Ezin izan du erremadatu Andrinuak, ondoren Uraldek bai, baina baloia Zubizarretarentzat oso gaizki eta azkar atera, ala ere ikur ezagun, Lineker hor baitago, baina abantaia Alkortarentzat. Alkortak atera buruz ikutu duena, Cristobal izan da, eta lesanko dugu baloiarekin. Esan bezala hemen dagoen publikoa, Urduri eta Serre. Cristobal, Alesankorentzat. Salva, Julio Alberto. Ere horrean Luis Fernando, berriz ere atzean Salvak pase luzea, Urbanoren bila, ongi moztu du Andrinuak, Luis Fernando eta Izarralde aurrena. Víctor. Barcelonak ezin du bere jokua egin. Taldearen defensa sistema oso gogorra da. Urbano, Víctorrentzat. Estaldera, hor dugu Julio Alberto desmarkaturik. Oso ondo moztu du Patxi Salinasek. Eta inolako faltarik izan jokaldi horretan. Ez eta publikoak eskatu eta azkenean baloia kanpora. Hor duzue Julio Alberto eta horreko jokaldiaren errepikaldia. Oso garbi izan da Patxi Salinasen jokaldia. Harritasun guztia zartu du hanka, baloia jo eta oraingoan falta Atletiken kontra. Julio Alberto katera, Susterrentzat. Alesanko. Julio Alberto baloiarekin, Urbanori. Oso ongi moztu du Andrinuak. Urbano zeraman baloia, baina ederki, entzalanetan ederki aritzen den Andrinuak. Baloia kanpora bidali du, hor, irudietan Urbano jokalaria. Esan bezala, Barcelona 9. postuan dugu. Falta atera eta azkenean Alkortak eramaten du baloia. Mendigurenentzat. Pase luzea Alkortarentzat, Alesanko eta azkenean honek ikutu ondoren baloia Zubizarreta atezainarentzat. Barcelona 9. postuan, 23 puntu eta negatibo bat. Atletik berriz 4. postuan, 29 puntu eta 7 positibo. Lineker baloiarekin area barruan. Arriskua Biurrunentzat, azkenean Linekerrek erdiratzea lortu du, baina ze aukera izan duen Klosek eta ze aukera salbatu duen ortegoen Luis Fernando jokalariak. Azkenean kornerrera eta hor jokaldi errepikaturik, oso aukera ona Klos jokalariarentzat eta ze ongi aritu den jokaldi horretan Luis Fernando gaztea. Susterrek atera du kornerra eta Joseba Agirrek korner berri batetara bidali du baloia. Arriskua bai Atletik taldearentzat, oso aukera ona izan du Barcelona taldeak. Susterrek korner berri atera, Ukabilez Biurrunek urrundu eta azkenean Atletiken defentsak urrundu du arriskua. Baina arrisku bizian izan dugu azken jokaldi honetan Biurrun atezainaren area. Dena aipatzen ari ginen. Planteamendu honekin arrisku bizian izan dezakegula Atletiken atea. Bi aukera garbi izan ditu Barcelona taldeak gola lortzeko eta Atletikentzat zorionez eta gola ailegatu. Atletiken kontrako falta. Cristobal de katera.
Alezanko ikutu buruz, Susterrek jaurti, Luis Fernando oso ongi orain arte, Susterrekin, eta baita ere, egal horretatik aritzen den Urbanoren barnekaldiak oso ongi eusten ari da Luis Fernando. Eta falta berri bat, Uri Alberto katerako du. Guztiz aurreraturik Barcelona taldea, Atletiken area barruan, Uri Alberto katera, eta Andrinuak alden du baloia. Uri Albertorentzat, honek area barrura, buruzikutu Alkortak eta Klosek berriro ere, izan dugu jaurtitzaile. Azkenean, baloia, Biurrun atezainarentzat, hor Klos, berak izan ditu Barça taldeak, euki dituen aukerarik argienak, zalantzarik gabe. Ineker jokalaria Partifoan, eskerrak baloia ez dala sartu, erasoan berriro ere Barcelona eta oraingoan Izarraldek moztu du. Baloia kanpora, Albertok atera du albotik, Victor, bere atzetik Luis Fernando, oso ongi presionatzen, atzeran, Adesankori, Victor, Salva, Cristobalek erdidatu Klosentzat, Urbanori, orain bezaldean dugu Urbano jokalaria, baina oso ongi moztu du Alkortak. Alezanko buruz. Guztiz atzeraturik, azken minutu hauetan Atletik taldea. Eta Barcelona. Hor dugu jotake. Arriskua Irrunen areara nola eraman ez dakielarik. Cristobal, Urbanorentzat. Urbano kerdiratu, baloiara ingurura. Oso ondo ikutu du buruz Susterrek eta azkenean baloia Biurrunentzat. Inek izan dugu buruz jo duena eta bere ondoan Izarralde. Azkenean esan bezala baloia Biurrunentzat. Salva baloiarekin. Ez dakigu Fermin Aramendi Atletik taldearen aulkian ados dauden zurigorriek egiten duten jokuarekin. Hemen gauzak lasero de, jokoar jendalek, Barcelonako jokalariak baloiarekin zelaia erdiko marratik aurreratzen direnean, denei atzera joateko esaten die. Beraz, pozitago bai Kendal entrenatzailea, Mendigurenek lorturiko gol horrekin, erasoan Barça taldea, aukera berriz, Roberto Entzatorainkoan, Urbano eta azkari bidez Alkorta, azkenean arriskua urruntzeko. Alboko sakea Barcelonaren alde, orduzue jokaldi errepikaturik. Urbano benuen baloiarekin, Roberto lehenengo, gero Klos, gero jaurtik eta Urbanoren izan da, eta kontraosoan Atletik taldea. Mendiguren Uralderi, honek burua jartu eta gola! Uralderen, gola! Lehen zatiko 32. minutuan, ikusten zule, gauzak ezin hobeto Atletik taldearentzat eta ez dakiguzte gertatuko den, horra hor jokaldi errepikaturizte, base bikaina egin duen Mendigurenek horra hor, berak egindako erdiraketa eta nola errematatu duen, Gasteiztarrak benetan gol bikaina, Uraldek, lehen zatiko 33. minutuan lortu duena Barcelonak uz, Atletikek bi eta Fermin Aramendi Atletiken aulkian lehen baino askoz poza handiagoa tartean hor ikusten ari gara Uraldek lorturiko gola. Atzera da kontuak, aurreneko poza sartua da Peio Uralderen gola nola hartu duten hemen ordezkoen aulkian. Gainera esan behar da Peio Uralderen gol horrek aurrekoan Jose Mari Bakero hartu zen laugarnaren izugarria izan duela. Arrisko araingoan Biurrunentzat, baina osongi Izarralde. Corner
berri bat behartu du Zurigorriak. Hor dugu hain ere Lizarralde, Peio Uralde. Berak lortu du Atletiken bigarren gola. Oso ongi kontrasora, baina ez dugu uste Barcelona taldeak burua makurtuko duenik. Biztorrek ezin izan du jaurti eta azkenean Andrinuak aldendu du baloia. Badirudi azkenean, aspaldi honetan, asko hitz egiten ari zen, Mendiguren dugu berriro ere baloiarekin, aurreko marra oso ongi osatuta dugula, Uralde eta Mendiguren jokalariekin. Ze ongi eman dion baloia Mendiguren gazteak, Uraldek burua zartu zezan eta Atletiken bigarren gola lortu zezan. Atletiken aldeko gola, hemen dagoen publikoa, Serre eta Lizarraldek atera, eta azkenean baloia Zubizarretarentzat. Lehen zatiko 35. Minutua bete da, markagailuan, Camp Nou Kodozelai honetan, Barsak utz, Atletikek 2. Patxi Salinas, Joseba Agirre, Urtubirentzat, Atletik erasoan, Urtubi Mendigureni sartu dionek, azkenean ikus dezagun baloia eramaten duen, ez da horrela izan, eta Zubizarretak hartu du baloia azkenean. Hor, Ricardo Mendiguren. Oso azkar atera du Zubizarretak, baina ez du ustekabean harrapatu Biurrun atezaina ez. Okerrezpa gaude Mendigurenek liga honetan Atletikekin lortzen duen lehen gola da. Eta Uralderen 10. Patxi Salinas, baloiarekin Urtubirentzat. Luis Fernando, baloiarekin era falta argia, oso falta argia egin du horretan. Julio Alberto jokalariak, oso argi ikusi dugu. Guk behintzat, horra hor jokaldi errepikaturik. Luis Fernando baloiarekin eta ikustazue zen olako bultzada ematen dion Julio Albertok. Korrika zijoan Luis Fernandori, hala ere, arbitroak, bada espada ez du ezertxo ere adirazi, are barruan zegoen, edo behintzat area ertzean, eta Baiarri Ribeiesek ez du ezertxo ere adirazi. Lasai samar ditugu Atletiken jokalariak, bi goloien errenta ez da bat ere makala, Uralderi falta egin dio Julio Albertok, oraingoan bai, arbitroak adirazi du eta orduzue aurreko jokalian errepikaldia oso argi gainera, oso argi. Oraingo ikuspegi horrekin, oraingo toma horrekin ederki ikusi dugu Julio Albertok Luis Fernandori egindako falta. Urtubik aterako du oraingoan falta hori, area ertzera, Susterrek buruz jo eta kornerrera. Orduzue Alemaniarra atorren denboraldian, hemen komentatzen dena egia bada, gure ustez egia izango da, atzo Madrid izan bain genuen Berran Schuster, Real Madrilen izango dugu. Urtubi korner atera oso itxia, buruz ikutu, Patxi Salinasek eta genean, osta, Andoni Zubizarretak, kornerrera bidali du baloia. Ikurezagun jokaldia errepikaturik, Patxi Salinasek buruz ikutu eta Zubizarretak, kornerrera bidali du azkenean. Urtubik berak aterako du berriro ere. Oso itxia baita ere, Patxi Salinasek berri zikutu eta oraingoan defentsak aldetu du arriskua, Mendiguren balioarekin area barruan eta korner berri bat. Arrisku bizia Zubizarretaren arean oraingoan. Hor aurreko jokaldiaren errepikaldia. Eta hor Andrinua Zubizarreta, Alesanko, Urtubik berriz atera, oso itxia baita ere.
Berarentzat izan da baloi azkenean. Julio Albertok aurrerantz. Buruz ikutu duena Lineker. Joseba Agirre. Alesankok buruz eta Patxi Salinasek oso ongi mugitzen ari da baloia Atletiken jokalariak oraingoan. Patxi Salinasek atzeran. Biurrun atezainaren txat, honek ez dauka inolako presarik, baina badirudi Patxi Salinasek arrazoren bat duela bere zapata batekin, bere bota batekin, bere lokarriak jarren bezala lotu ditu eta oraingoan bai, Biurrunek ateko sakea egin du. Falta izan da. Hala ere arbitroak alboan zegoen ez du ezer adierazi. Alberto dugu Udalderekin izketan. Badirudi Barcelonakoak Gasteizkoari esaten diola ez dela enbesterako. Azkenean kanpora joan da eta alboko sakea Atletiken alde. Izarraldek aterako du. Partizalina zentzat. Orduzue jokaldi errepikaturik, badirudi ez dela atera oso gutxikatik. Hala ere Marrazainak bere banderatxoa altxatu du. Orduzue Luis Fernando partidu bikaina. Jokalaria egiten ari dena. Gora ezagun Zoritzarrez Gallego jokalaria lesionaturik joan dela aldageletara, ez dakigu bere lesioak graberik izango den. Ez dugu horrela espero, baina bere ordez zelaiatu den Luis Fernando lan bikaina burutzen ari da. Orain arte eta aukera tutikentza Joseba Agirre dugu baloiarekin, erdialdean Mendiguren, baina honek ezin azundu Alesanko defentsa gainditu. Víctor, Roberto Rentzat, Urbano, Cristobal lekara ertzera baloia, Víctor eta berarekin Izarraldeta azken honek, kornerrera bidali du baloia. Orduzue Luis Fernando. Berak bidali du kornerrera baloia azkenean, ez Izarraldek. Víctorrek korner atera eta zuzenean baloia Biurrun eta zeinaren eskuetara. Cristobalek eratu du baloia zelaierdian. Ezkerraldera oso luzegia. Baloia kanpora joan da eta Atletikek atera beharko du. Zatiko 42. minutua betetzen da. Gogora ezagun hemengo markagailua nola dagoen. Barcelonak huts, Atletikek 2 eta golegileak Mendiguren eta Uralde jokalariak izan ditugu. Problema ondia ditu Barcelonak. Zurigorriek atzean antolatzen duten esia hausteko. Zelaierdian baloiak hartu bai, kontrolatu ere bai, baina aurrera egiten dutenean ezin dute hori gainditu. Julio Alberto atera du hegaletik eta Luis Fernando kanpora bidali du berriro ere. Orduzue Luis Fernando jokalaria. Susterrek galdu du baloia. Izarralde atzetik Klos eta ikutu ezagun bai, azkenean epaileak falta adierazi du. Atletiken aldeko falta inzuzen ere. Atletikekoek ez daukat inolako pisarik ateratzeko, baina oraingoan lepora galtzen ari den taldea Barcelona izan da. Barcelonako jokalari batek ikutu baitu baloia jokaldi horretan. Falta atera dute Zurigorriek eta Orduzue Mendiguren oso ongi Alkortarentzat eta kornerra. Badirudi mina hartu duela jokaldi horretan Alesanko kapitaina. Horra hor jokaldia errepikaturik. Alkorta berarekin batera Alesanko eta lurrera jaustean mina hartu du bai aurpegian Alesankok. Korner ratera oso itxia baita ere, burua sartu Andrinuak eta osta azkenean Peio Uralde ez da iritsi baloi horretara.
Ze aukera izan duten zurigorriek eta intuzen ere irudietan duzuen gizon honek. Pena bat izan da. Atletikek hirugarren gol bat lortzen badu, horra jokaldi errepikaturik. Oso kornerritxia eta oso gutxigatik Peio Uralde ez da heldu baloi horretara. Lau korner atera ditu Atletikek lehen zationetan eta lauretan ere arrisku bizia sortu dute Zubizarretanen atzean. Txistuak etxeko taldearentzat. Glosare hartzean, Lineker, oso ongi moztu du, Alkortak berrio ere, Suster, bestaldera, Kristobalentzat. Baloiare hartzera, Berreirak ondo moztu, baina oraingoan arriskua bai, Artikentzat, Roberto egindako jaurtiketa oso gogorra baitzen. Hor dago jokaldia errepikaturik. Roberto eskuratu baloia ara ertzean, oso gor jaurti baina oso ongi geratu baloia, Biurrun Atezainak jokaldia beste leku batetik ikusita, Roberto atera, ezkerrez jaurti eta Biurrunek oso ongi arrabatu du azkenean. Gure erlojutik denbora bete da. Beraz, hemendik aurrera jokoan ditugu minutuak. Uzapeneko dira, baina oso gutxi izan da. Lehen zatia bukatu da eta momentu batetik bestera, bigarren zatia hasiko da. Horra hor, Andoni Zubizarreta, Barcelona taldearen Atezaina momentu honetan partidua hasi da eta baloiarekin aipaturiko López, ez dakigu Fermin zein geratu den aldageletan, momentuz guk ezin izan dugu ondo konprobatu. Baina bere alase... Schuster geratu da, Bai, alase da, bai. Schuster, arrao samarra, ez? Bera bezalako jokalari bat aldageletan geratzea. Naiz eta Barcelonak aurrelari bat behar. Ez du oso ongi ulertzen kirol mailan behintzat, nola geratu daiteken, edo Luis entrenatzaileak nola geratu dezakeen bera bezalako jokalari bat aldageletan. Agian zerbait gertatu da atsedenaldian, gure ustez behintzat Alemaniarrak ondo jokatu baitu lehen zatian, agian ez du eman berak duen joko guztia, baina oro hartuta joku ona egin du Alemaniarrak. Horra hor López, Vitorrentzat baloia. Klos, berak izan ditu aukera gehienak lehen zatian, gola lortzeko. Urtubi, ezkerraletik etorri da arrisko guztia Zubizarretarentzat, Atletiken aldetik lehen zatian, azkenean baloi hori Kristobalentzat izan da, eta Barcelona taldea baloiarekin pase luzea Julio Albertok eginda, Andrinua azkenean berak bidali du baloia kanpora eta alboko sakea Barcelona taldearentzat. Utxe eta bi markagailuan, gogora ezagun, 10. minutuan, Mendigurenek lortu duela lehen gola eta bigarrena Uralde Gasteiztarrak. Julio Alberto atera du alboko sakea eta azkenean Izarraldek bidali du baloia kanpora berriro ere. Urbano, Julio Albertori. Julio Alberto eraman du baloia azkenean eta ateko sakea adirazi du Baiarri Ribellesek. Nengo publikoa protestatzen ari da. Epaiak hartutako erabaki horregatik, baina azkenean Biurrun Atezainak egingo du ateko sakea. Esan bezala, aldaketa bakarra eta aldaketa hori Barcelona taldeak egin du. Berren Schuster aldageletan geratu da eta honen ordez López jokalari gaztea zelairatu da. Kanpora joan da baloi hori eta alboko sakea Atletiken alde ez da horrela izan. Bai, horrela izan da, bai. Orain falta adirazi du Marrazainak eta arbitroak honen keinua ikusi ondoren horrelase adirazi du. Urtubik aterako du falta hori. Atletik taldea zerbait aurreraturik oraingoan.
Ditugu Uralde, Ferreira, Andrinua eta Mendiguren, honek atera eta kornerra. Alesanko buruz ikutu du, orduzu irudietan, Alesanko eta Atletiken aldeko kornerra. Joseba Agirrek aterako du. Zuizarretaren eskumaletik. Laburrean Mendigureni. Oso ongi oraingoan Joseba Agirrek, baina azkenean luzegia atera zaio baloi hori. Eta oker espagaude, Fermin, guri bintzat horrela iruditzen zaigu publikoa, hemengo publikoa Zuizarretaren kontra ari da. Ez dakigu zergatik, baina guri horrela iruditzen zaigu. Zuizarretaren kontrako oiuak entzuten ditugu. Nik ez dakit Zuizarretaren kontrakoak izango diren, edo talde guztiaren kontrakoak. Jakina da, aurten Barcelona taldea txistualdi handia jasotzen ari dela. Aurtengo denboraldi honetan 5 partidu galdu ditu etxean, eta 6. galtzeko bidean da gogoratu. Hemen irabazituen azken taldea Osasuna izan zela. Gutxeta bateko emaitza. Cristobalek aterako du falta hori, Atletiken kontrako falta. Baloia area erdira, Izarralde buru zurrundu, López baloiarekin, ondo sartu du area barrura eta area barruan Jauzi, baina gure ustez bera bakarri Jauzi, Víctor. Orduzue, ikurdezagon jokaldi errepikaturik, gauzak hobeki argitzeko, ez da oso ongi ikusten. Ikusten da Víctor jausten dela bai, baina ez dakigu Atletiken defentsak ikusten duen. Iurrunek atera. Alesanko buruz. Roberto. Joseba Agirre, Víctor. Patxi Salinas entzat baloi azkenean eta Jokoz Kanpo posizioan zegoen Peio Uralde. Horrela adierazi du Marrazainak, baina arbitroak jokua jarraitzeko esan du. Barcelona taldeak baltzuen baloia. Urtubi. Mendiguren, hor dugu Oñatiarra, berez trebetasuna erakutsiz, azkenean ondo moztu du Salbak. Roberto oso gaizki erdiratu, baloia zuzenean kanpora bidali, eta alboko sakea Atletiken alde. Hor duzue, Roberto jokalaria. Bere buruaren kontrako kristonak esanaz. Cristobal, baloia kontrolatzen. Barcelona taldeak ez daki zer egin aurrera jotzeko eta arriskua eramateko Atletiken areara. Horren arte lasai xamar jokatzen ari da Atleti taldea. Erasoa egin behar duena Barcelona taldea da. Bere kontrako golak baititu. Roberto baloiarekin are artean, azkenean jaurti, baina ortegoen Patxi Salinas. Berak urrundu baloia, Urbano, oso ongi, Luis Fernando, berarentzat baloia, kontraerasoan Atleti taldea, ikur dezagun, kontraeraso honetatik zer ateratzen duten. Lehoiek, Patxi Salinas bestaldera oso ongi, horbait zegoen desmarkaturik. Joseba Agirre, Urtubi, area barruan, honek erdiratu eta azkenean Atezainarentzat baloia, Alesanko, Jokoz Kanpo posizioa eskatzen zuen. Eta Barcelona taldea dugu erasoan oraingo honetan. Linekerren jokaldia, korrikaldia, eta azkenean oso seguru ikusi dugu Alkorta gaztea jokaldi horretan. Hor, Lineker. Berak ezin izan du duturik atera jokaldi horretatik, baina hor duzue, bere lasterkaldia oso arina bai, eta azkenean oso ongi gurutatu da Alkorta. Baloia Linekerren kontra joan da, berak ikutu ondoren kanpora eta beraz ateko sakea. Ez da jokaldi hortan ezertxore gertatu eta ez dakit. Zerbait gertatu izan balitz ere, Ribeiresek ezer adierazteko modurik izango zuen, zelai erdi inguruan baitzen. Bai, ez da asko mugitzen, horren arte arbitro Valentziarra. Eta Atletiken kontrako falta. Esan dezagun, oraintxe adierazi digutenez, Gallegok ligamentuak hautsita dituela eta bihar bertan operatuko dutela hemen Barcelonan. Beraz, Gallegok ligamentuak hautsita ditu.
berri txarra, berri tamalgarria Atletik taldearen txat. Beste jokalari bat ekaltzen baitu, operatu beharko diote bihar bertan, Fermin Aramendik adirazi digunez, eta gure aldetik, lehen bailen errukperatzen dedila opa diogu Durangotar honi, zalantzarik gabe, baja importantea izango du Atletik taldean, eta Briskua Biurrunentzat Lopezek erdiratu oso ongi Andrinua, Lopezek jarraitzen du belaenekin eta azkenean honen erdiraketa Luis Fernando paso du, horra Izarralde, baloia kanpora eta alboko sakea Barcelonaren alde. Julio Alberto luze, azkenean ez da atera baloia, Andrinoak ikutu eta alboko sake berri bat Barcelona taldearen alde. Bigarren zatiko 9 minutu eta 30 segundu betetzen dira, Alezanko erdiratu garea ertzera, Mendigurenek ikutu oraingoan. Mendigurezagun azkenean zeinek eramaten duen baloia, Joseba Agirre, Urtubirentzat, Urtubik erdiratu eta Alesankok moztu du baloia. Bigarren zatieko aurreneko minutu hauetan Atletik lehen zatean egiten aritu den jokua egiten ari da, atzean eutxi eta indar txatera gero kontra erasora. Orduzu da irudietan, Alesanko jokalaria, esan bezala ongi aritu da orain arte partidu honetan, bere defentsa lanetan. Joseba Agirre katerako du kornerra, baloia area ertzera oso itxiegia, baloia azkenean kanpora joan da zuzenean eta Zubizarretak egingo du ateko sakea. Aburrean egin du Albertori eman dio. Baloia Cristobalentzat. Klos, Cristobal Lionek, Alesanko, berriz ere Ferminak aipatu bezala, argi ikusten da Atletiken marraz edo linean egiten duen defentsa hori, eta Barcelona taldeko jokalarientzat oso zaila defentsa hau gainditzea. Ongi moztu du baloia oraingoan Alkortak jokaldi horretan, alboko sakea Barcelonaren alde, Biztorrek aterako du, López joan da berari laguntzera, baloia area ertzean eta azkenean Biurronek hartu du. Hortzegoen Lineker, baita ere bere ondoan Andrinua, ze partidu bikaina egiten ari den Atletiken kapitaina. Gainditu ezinezko jokalaria dugu defentsa lanetan, berarekin batera egaletan oso ongi, Luis Fernando eta Lizarralde. Baloia kanpora, baina oraingoan alboko sakea Atletiken alde. Horritutue Cristobal eta Mendiguren. Azte diferentzia, Atletikek pasaren denboraldian gaurko partidua iazkoarekin konparatzen badugu, gogoratu behar iaz Atletikek 4-1 emaitzat galdu zuela. Barcelonak datorren igandean Manzanares izeneko futbolzelaira egin behar du bidaia, oso partidu zaila izango da baita ere Barcelona taldearentzat, eta partidu honetan pilotarrak nagusi ateratzen badira, gauzak oso zailak izango dituzte Barcelonakoek, datorren igandean, datorren denboraldian esan dugu, Europan izateko, Realari irabazten ez badiote noski. Oso azkar atera du falta hori Julio Albertok. Azkar ibili da oso erne baita ere Atletiken defentsa, Urtubik buruz, aurrera, Leio Uraldek ezin izango du baloia eskuratu, eta azkenean alboko sakea Barcelona taldearen alde. Joku aldetik, ez dugu ikuskizun handirik, arrisko harriz ere Biurrunentzat, baina oso ongi moztu du baloia Andrinua defentsak. Defentsatuko du Núñez presidenteak
Bilbotarraren jokoa orain partidu honetan ikusten duen bitartea. Jakingo duzuenez ikusten zule, ere txandia du Barcelona taldeak, datorren denboraldian Andrinua jokalaria berenganatzeko, eta operazio horretan beste jokalari batzuk erosiko lituzke. Induta baita ere jokaldi horretan Urtubi oso sarrera itxusia egin dio Victorrek Urtubiri, hanka harrapatzera joan da gainera, nahita, eta nik uste txartel hori ondo baino hobe merezia zuela. Bai, alaz izan da, gainera errepikazioan oso argi ikusi dugu, hor dugu Muzkizkoa minduta, hala ere... Lina hartzeko moduko jokaldia izan da, ez dakigu, ez ote da horrelakorik izango eta Ismael Urtubi berriz ere jokatzeko moduan izango ote da. Horrela izango ez baliz, oso zerga handia pagatuko luke Atletikek, partidu honetan atera izake puntu horiengatik, momentuz. Prest da Ismael Urtubi. Zorionez, bai horrela da, Ismael Urtubi futbolzelaian dugu, eta joku aurrera, korner berri bat, oraingoan Urbanok bidali du baloi hori kornerra, orduzue Luis Fernando, eta bigarren zatiko 15. minutuan gaude ikusten zule, markagailuan Barcelonak huts, Atletikek 2. Zurigorrien gol biak lehen zatian iritsi dira. Lehenbizikoa Mendigurenek lortu du 10. minutuan, eta bigarrena Pello Uraldek 32. minutuan hain zuzen ere. Urtubik atera, aburrean, Urtubirentzat baloia berriz ere, honek erdira, patxi saliatzen buruz jo, eta utxigatik kanpora. Baina aukera hona izan du Bilbotarrak baita ere. Atletiken aldeko bigarren korner honetan, bigarren zatian, bigarren korner honetan aurreko guztietan bezalaxe, arrisko aldia Andoni Zubizarretaren ate ingurura. Ondo ensaiatuta etorri dira korner irtera hauek. Bai, badirudi horretan aldaketa handiak izan ditugula Atletik taldean, eta nabaritzen da Gogo Arkendalek egindako lana, zalantzarik gabe. Barcelona erasoan, eta buruzikutu duena Andrinoa izan da. Izarralde, honek azkenean baloia urruntzea erabaki du, Alessankorentzat. Salbak erdiratu, berriz Salbak ezkerretik kutu, eta oso gutxigatik, baina baloia kanpora. Oso jaurtik eta arriskutsua izan da, orduzue jokaldia errepikaturik. Salbak, area kanpotik, eskubiko hankaz oso gogor jaurti, eta azkenean baloia kanpora joan da, eta atzean zegoen mutikoak Biurrunek baino beki harrapatu du baloia. Noski, baloia kanpora joan da. Barcelona berriz ere baloiarekin, López. Hor, bere aurrean Urtubi zegoelarik, eta alboko sake berri bat Barcelona taldearentzat. Víctor, Alessankori. Alessankok jarraitzen du baloiarekin, horra bidali ezean izan du Bilbotarra, Arrazainak banderatxoa altza, arbitroak ez du ezer adierazi, baloia jokuan dugu oraindik ere, eta azkenean Joseba Agirre kartu, oso luze bidali, Atletiken jokalaririk ez dagoen tokira. Alessanko, Roberto, oso atzeraturik oraingoa. Salva, López entzat oso ongi. López jarraitzen du baloiarekin, honek erdiratu, buruz oso ongi jo, Roberto, eta bigarren zatiko 17. minutuan, Barcelonak lehen gola lortu du. Bat eta bi markagailuan ikusten zule, ikudezagun jokaldi errepikaturik. Erdirak eta bikaina egin duen Lópezek, ortegoen guztiz desmarkaturik. Roberto, honek burua sartu eta Barcelona taldearen lehen gola lortu du. Oso gutxigatik, baina Alkortak ezin izan du baloi hori desbideratu, eta esan bezala 17. minutuan Barcelona taldearen
lehen gola, bat eta bi markagailuan eta partidua pilpilean. Gol batez bakarrik irabazten baitu Kendalen Atleticonek eta aurpegi zeio samarrak izango ditugu oraingoan. Atletiken aulkian beste jokalari bat ikusten dugu beroketa saioak egiten. Roberto da entzuten ere Fermin. Eta Robertoz hitz egiten badugu, horri izan dugu Roberto, baina Barcelona talaren Robertok lorturiko beste partidu batetan lorturiko gol bat. Ikur ezagun hemendik aurrera zer gertatzen den. Bat eta bi markagailuan. Gauzak ez daude hain argi Atletikentzat. Eta gogoratu behar da aurreko jokaldian, aurreko gola ekarri duen jokaldi horretan. Horrelako zerbait gertatu dela, Marrazainak banderatxoa altzatu du. Epaileak jokua jarraitzeko esan du, baina urrengo jokaldian Barcelona taldearen gola etorri da. Horri izan duzue gol egilea. Eta gol bikaina horren ondoren, jogu arkendabek Roberto jokalaria jarri du berotze ariketak egiten. Roberto Martínez Naparra, aurrelaria. López. Oso erdiraketa bikaina jokalari honek egin duena, ez zain bikaina oraingoan Urtubik egindakoa. Eta Barcelona taldea dugu baloiarekin. Lópezentzat eskubizia ekarri du bigarren zati honetan. Leku horretatik, oraingoan oso ongi mozu Ferreirak. Aurretik falta egin dio Urtubik. Falta arriskutsua izan daiteke ikus dezagun. López baloiarekin. Urtubik eta ondoren Joseba Agirrek hanka sartu eta Atletiken kontrako falta. Oso aurreraturi Barcelona taldea oraingoan. Uralde eta Mendiguren. Victor dugu baloiaren ondoan. Salva baita ere. Eta hor Barcelona taldeak beste aukera bat sortu nahi du, zalantzarik gabe. Gurezagun nork aterako duen falta hori. Cristo edo barkatu, Salvak. Azkenean Biztorrek atera, area entzera, buruz oso ongitzartu oraingoan Roberto. Eta baloia kanpora joan da bai. Inekerrek kanpotik atera du baloi hori. Hor dugu jokaldi errepikaturik, ala ere jokaldi arriskutsua Atletikentzat. Roberto burua sartu eta Linekerri igetz egin dio baloi horrek. Hor, Lineker eta bere ondoan Patxi Ferreira. Bigarren zatiko 22. minutuan gaude. Barcelonak bat, Atletikek bi, gol batez bakarrik irabazten du Atletik taldeak eta zalantzarik gabe neurketa pilpilan dugu. Barcelonak duela gutxi lortu duen gol honi esker. Moral gehiagoz ikusten dugu. Erasora, horre Salva eta ongi. Oraingoan Patxi Ferreirak, kornerra bidali du baloia. Erasora joan da Salva, inolako pinturrik gabe. Berak aterako du kornerra. Atletik osoa atzeraturik. Bere arean, guztu bizanetik, Salva katera, Alezankok jo, Ukabilez Biurronek urrundu eta baloia Peiuralderentzat, baina oso gaizki urrundu du baloi hori. Kanpora bidali du, eta alboko sakea Barcelona taldearen alde. Julio Alberto katerako du. Biztorrentzat, berriz ere eskumaldean, Barcelona taldearen eskumaldean, behin eta berriro López desmarkadoik ikusten dugu, hortik etortzen da bigarren zati honetan arrisku guztia, oso gimotzu du Patxi Salinasek oraingoan, eta Uralde baloiarekin aurrean, ezkerraldean, Mendiguren, Uralde dugu baloiaz, Patxi Salinasentzat, atzeran Joseba Agirre, Alkorta, oso ongi Ismael Urtubirentzat, honek erdiratu eta oraingoan berriro ere
Salvak moztu du baloi hori. Víctor. Urbano. Urduri. Publikoa, Víctorrek oso gaizki bidali du baloia. Urtubik oso ondo jaso. Patxi Salinas. Berak jarraitzen du baloiarekin. Ederki, Luis Fernandorentzat. Hor dago Lizarralde. Aurreraturik atleti taldea oraingo honetan. Luis Fernando. Eta ez dago joko kanpoez, Uralde baloiarekin, eta ze aukera galdu duen. Oraingoan Joseba Agirre jokalariak. Ze aukera izan duen Zurigorriak. Pase erdiraketa ezin hobea eman dio Uraldek. Joseba Agirre agian ustekabean zegoen, ez zuen espero horrelako baloirik, hor jokaldi errepikaturik, eta ezin izan du erdiraketa behar bezala aprobetxatu. Azte pena. Eta ikus ezagun arbitroak zer adierazi duen oraingo honetan. Hor digu tartean ikus ezagun aurreko jokaldian errepikaldia. Uralderen erdiraketa bikaina, baina Joseba Agirrek ezin izan du behar bezala errematatu. Lurrean zegoen Mendiguren ondo errekuperatu da. Errenka dadil, baina ez du uste zer graberik izango duenik. Horra hor. Bigarren zatiko 25. minutuan gaude. Dei Uralde, atletik erasoan berriro ere. Patxi Salinas, oso aurreraturi, bilbotarra. Patxi Salinasek erdiratu, adesanko buruz, lurrean zegoela. Buruz, aldendu du baloia. Eta kontraerasoan, Barcelona taldea. Azkenean, baloia kanpora bidali du. Patxi Ferreira jokalaria, korra hor Lineker. Alboko sakea beraz, Barcelona taldearen alde. Urbanok aterako du, albotik. Hale, barrura baloia, atzerat, Klosek, Patxi Salinasek buruz ikutu. Urtubi, López, berarekin Alkorta. Arriskoa berriro ere Biorrunentzat, eta azkenean Andrinoak aldendu du baloia. Joseba Agirrek kontrolatu, Urtubirentzat. Luze Mendiguren eman. Oso ongi, Oñatikoa horra hor, oso jokalari azkarra. Azkenean ikur ezagun falta bai, oso falta argia Julio Alberto egin duena, baina ez du horrelarik ikusi. Ez du horrelakorik ikusi arbitroak. Oso urrutitik jarraitzen du jokua. Eta azkenean agian bilbotarraren falta izan da bai. Barcelona talde erasoan Salva. Berak egiten du baloiarekin, bestaldera oso desmarkaturik López. Eraurrean Ismael Urtubi. Oso ongi sartu dio Linekerri, baina ederki aritu da berriz ere Andrinua kapitaina. Joseba Agirre, aukera ezin hobea izan duen jokalaria, Patxi Salinasentzat. Honek Alkortari, eta Alkortak ezin izan du baloi hori behar bezala kontrolatu. Alboko sakea Barcelona taldearentzat. Erasoan dugu Barcelona taldea bigarren zati honetan. Robertok 18. minutuan lortu duen gol horri esker arrisku gehiago edo behintzat moral gehiago ikusten ditugu atletiken edo barkatu Barcelona taldearen jokalariak. Momentu txarrak pasa dituzte atletikikoek, baina badirudi berriz ere lehen gora bueltatzen ari direla eta jokoa kontrolatzeko aukera izango dutela berriz ere erdikaldean kontraeraso azkarrak antolatzeko. Golaren ondoren presin handia egin du Barcelonak. Urrezko puntuak eskuratuko dituzke atletikek, hain ere 31 puntuz izango benuke Kendalen taldea eta 9 positiboz. Orain momentu honetan partidu bat gutxiagoz Realak dituen puntuak eta positiboz. Atletiken aldeko kornerra, Ismael Urtubi gaterako du.
Atzean, Alkorta eta Lizarralde geratu dira, Lineker jokalaria zaintzeko. Bera baitago aurrean dagoen Barcelona taldearen jokalari bakarra, Urtubik atzera. Defentsak urrundu, berriz ere Urtubirentzat baloia. Ezin izan du kontrolatu ongi jokaldi horretan. Baloia Luisonako jokalariak, Barcelona taldearentzat. Berriz ere baloia, Víctor, Klos, Víctorrentzat. Víctorrek erdiatu. Patxi Ferreirak buruz urrundu. Roberto, taldearen kolegilea, baina aurrea Ismael Urtubirentzat izan da. Kontraesora joan diteke Atleti taldea, horrelaxe da, Urtubik erabaten du baloia. Aurrea Mendiguren eta Uralde baita ere, Mendigurenek ezin izan du, oso gutxigatik ezin izan du baloia behar bezala kontrolatu. Eta horre Víctor jokalaria baloiarekin, joku azkarragoa, azken minutu hauetan ikusten ari garena, Urbano. Hauzi da, baloia galdu eta Biurruna atezainarentzat azkenean. Bat eta bi emaitza dugu markagailuan ikusten zule. Roberto, Barcelona taldearen Roberto jokalariak gola lortu du. Talde honen gol bakarra, 18. minutuan, eta horra emaitza bat eta bi, Atletik aurretik. Eta Roberto Martínez, Atletiken jokalaria, hor dugu. Beroketa saioak egiten oraindik ere. Lizarraldek egingo du alboko sakea. Gaizki egin, eta Barcelonak egin beharko du oraingoan. Hor duzue López. Bigarren zati honetan, Susterren ordez zelaiatu den jokalaria. Eta guk lehen arrao samar iruditzen zaigula esan badugu ere, momentuz fruitu honak izan ditu jokalari honen zelairatzeak. Beraren baseari esker, Robertok Barcelonaren gola lortu baitu. Víctor, horrean Mendiguren Alezanko, ez taldera, gaizki. Uralde entzat baloia, Patxi Salinas. Berak jarraitzen du baloiarekin, Julián Alberten sarrera alperrikoa izan da, eta azkenean falta. Atletiken aldeko falta dirazi du Bayarri Rebelles Valentziarrak. Patxi Salinas eta jokaldia errepikaturik. Lizarralde katerako du falta hori. Atletik taldearen jokalariak aurreraturik. Klosek hartu du buruz. Dugu berriz ere baloiarekin, azkenean Julio Albertorentzat, honek Urbanori, oso atzeraturik Urbano, Víctor, Salva, partidu bikaina egiten ari da Salva jokalaria, zalantzarik gabe, Cristobal, Salvari berriz, López, bere ondoan Ismael Urtubi, oso jokalari trebea, López, gazte hau, Víctor, atzetik sartu, Patxi Salinasek eta falta. Falta dierazi du arbitroak. Ikurezago Víctorlek edo Julio Albertok. Nork ateratzen duen falta. Julio Albertok zuzenean, oso jaurtiketa arriskutsua, baina oso erne ibili da Biurrun atezaina. Zenean baloia beraintzat izan da, orduzuen Roberto irudietan, Kendalekin izketan. Zetsu rojo baita ere, Kendalen ondoan, beti bezala. Denbora aurrera doa eta momentuz abantaia Atletik taldearentzat. Hala ere denbora asko geratzen da, ondo moztu du baloia Joseba Agirrek eta Malrazainak banderatxoa altxatu eta jokozkanpo posizioa adirazi du. Mendigurenek utziko du zelaia.
Honen ordez Roberto zelairatuko delarik. Ikur ezagun Kendalek zer egin nahi duen, aldaketa honekin. Aurrelari bat kendu eta beste bat sartu. Ez dakigu Roberto, Mendigurenek egiten zuen lana. Zantzai gabe ez du Mendigurenen lan berbera egingo. Baina esan nahi dugu Mendigurenek jokatzen duen posizioan, hain arredaturik jokatuko duen. Ordu Mendiguren gaztea, ez du inolako presarik, normala da. Bere gaztetasuna abaria da, baina azkarra da baita ere gazte hau. Eta pozik bai joan daiteke Ricardo Mendiguren. Erasoan Barcelona. Azkenean Roberto entzat baloia. Roberto Martínez entzat, jaurti duena. Oso gaizki jaurti duena gainera. Salva izan da. Hor irudietan. Salva jokalaria. Ere ondoan Roberto zegoelarik. Eta Bihurrun atezainak egingo du atzeko sakea. 11 minutu falta dira partidua bukatzeko. Ze minutuak pasatuko ditugun. Ez baitago bat ere argi. Atletiken garaipen honek beretako balioa izango duen. Esan nahi dugu azkenean Atletikek irabaziko duen. Ez eta orain jokoz kanpo bai. López jokoz kanpo zegoen eta honelatxe adiratzi du iruditan duzuen marrazainak. Alkortzak atera du, atzeran, Bihurrun atezainaren zat. Bihurrunek atera. Buruz ikutu Alesankok, Joseba Agirre, Pello Uralde. Roberto dugu eraso lanetan oraingoa. Uralde, atzetik. Biztorre kamisetatik heldu dio. Biztorren zat baloia, oso gaizki oraingoa. Joseba Agirrek baita ere du baloia behar bezala bidali. Eta Barcelona taldea dugu erasoan berriz ere. Biztorrentzat baloia. Lópezi eman. Berriz ere Biztorrentzat, Lópezi. Azkenean Barcelonakoak baloia ikutu, baina Bihurrunen eskuetara joan da. Markagailua dagoen moduan momentu zailak izango ditu Atletikek, dudarik ez da, eta emozioz betetako momentuak guretzat, baina ez dakipa Barcelonako erdikaldeak ez dute duen fizikoki problemarik izango. Asko fetxitu joku erritmoan. Bai, hori argi eta garbi esateko moduan daude. Oso partidu txarra ikusten ari garela, hori argi izan behar da. Ez da inolako ikuskizunik, Atletik taldeak bere partidua egiten du, bere partidua egiten ari da. Eta Barcelona taldea berriz, orain arte talde honek ezin du gauzak bideratu gol gehiago lortzeko. Hala ere, Robertoren aukera ederki aprobetxatu du. Eta horra emaitza bat eta bi. Gol batez bakarrik irabazten du Atletik taldeak Roberto baloiarekin, Roberto Martínez noski. Gaizki erdiratu du. Eta baloia Cristobalentzat. Azkenean Roberto Martínez ekartu eta txartel horia. Txartel horia Roberto Martínez entzat. Ve usted. Geitxoa izan da. Baina partidu honetan arbitro honek erakusten duen bigarren txartela eta Atletiken kontrako falta berri bat. Aurreko txartela gora ezagun Biztorrek ikusi duela. Eta falta badirudi Salva aterako duela. Bere ondoan Biztor badago baita ere. Atletik osoa atzeraturik defenditzera. Salva atera, baloia area ertzera, buruz ikutu Alesankok eta azkenean Bihurrunentzat baloia. Atletiken atezainak gogor atera.
Oso ondo joan da. Ondo aurreratu du Atletiken defentsa. Victor. Gosentzat. Victor berriro ere. Baloia bezaldera bidali nahi zuen, gaizki egin du, Urtubik jaso baitu baloia azkenean, kontraso Atletik taldea oraingoan. Urtubik jarraitzen du baloiarekin, pase bikaina Joseba Agirrerentzat, eta azkenean Zubizarretak jaso du baloi hori. Oso azkar atera, ze gaizki ibili den jokaldi horretan Ferreira eskerrak Alkortak ederki konpondu duela, Ferreirak egindako hutsa. Urtubiren kontra joan da baloi hori, eta azkenean Lopezentzat. Salva, eta ederki, ze partidu bikaina egiten ari den Rafa Alkorta jokalaria. Alboko sakea Barcelona taleren alde, López, oso arrisku handia ekartzen ari da jokalari honet, Victor baloiarekin, hausidarea barruan pena bakarrik. Gure uste bintzat ala izan da. Hala ere, agian errepikaldian berriz ikuste aukera izan dugu, ez dugu oso ongi ikusi. Baina baloia jokuan dugu berriro ere. Hala ere, ez da bat ere arraroa, Barcelona taldeko jokalaria penalti den bila joan. Julio Alberto. Pase luzea, hor dago Klos. Berak ikutu eta baloia kanpora joango da. Hala ere, arbitroak kornerra adierazi du. Badirudi beren ustez Zantrinoak ikutu duela lehenago eta Urbano katerako du korner hori. Hor dituzue Uralde, baita ere Alkorta, Lineker, Andrinoa, Patxi Ferreira, eta ikus dezagun 5 minutu partidua bukatzeko. Urbanok falta atera, hobeto esan da kornerra, baloia Roberto Martinezentzat. Kontrasoan Atletik taldea. Eta irukiren kontra. Bai, ja, gertatzen den oso luze bidali du baloi hori Urtubik. Abantai osoa Atletikentzat, baina benetan aukera ona galdu du Muzkizkoak, hor ikusi duzuenez. Azkenean luzeegi ikutu du baloia eta korner berri bat Atletiken alde. Joseba Agirrek aterako du, orduzue Andrinua, bere ondoan Adesanko. Eta Joseba Agirre jokalariak atera du kornerra. Defentsak urrundu. Abantaia Robertorentzat. Azemako Robertorentzat eta kontraso arriskutsua Barcelona taldea. Salva baloiakin honek erdiratu. Lineker dago barea barruan. Ongi urrundu du Andrinuak. Hala ere Lopezek berriz ere area barrua bidali eta azkenean ederki kontrolatu dute Zurigorriek baloia. Alkorta, eraso lanetan, pase luzea Uralderentzat, hor dago Pello Uralde, aukera honean, zalantzarik gabe, Adesanko Pello Uralde, bere ondoan dago, oso desmarkatu iztegoen Roberto Martínez honek ez du ikusi, eta azkenean berak jaurtitzea erabaki du, baina kanpora, hor, Pello Uraldek izan duen aukera, eta ikustatu bere eskumaldean Roberto Martínez, guztiz desmarkaturik oso errezatu den Gasteiztarrak berari baloia eman, baina azkenean Uraldek berak erabaki du jaurtiketa egitea. Gure erlojutik 3 minuto baino gutxiago partidua bukatzeko 1 eta 2 Atletiken alde, baina partidua bukatu arte ez dezagun ezer esan, hor baitugu López, behin eta berriro arriskua eramaten Roberto Martínez. Luis Fernando, Uralde, Bizarralderentzat. Luis Fernando baita ere aurreraturik, berak eramandu baloi azkenean oso ongi gainera. Honek erdiratu eta Uralderen jaurtiketa kaskarra benetan. Guztiz desbideraturik bidali du baloia Gasteizkoak. Hor jokaldi errepikaturik. Fernandoren erdiraketa. Uraldek etorkion moduan baloia jo eta kanpora
López baloiarekin. Klosi, bedarekin Ferreira, eta azkenean oso seguru ibili da Bihurrun atezaina, baloia rapatuz. Horra hor jokaldia errepikaturik, arrisku gehiago, zalantzarik gabe Bihurrun atezainaren txat. Azkenean Bihurrunek ederki hartu du baloia. Uralde, Izarralde entzat, Roberto Martínez, aukera, benetan aukera onak, azken minutu hauetan Bilbotarrek dituztenak, horra hor Peio Uralde eta ez du ezertzu ariazi Baiarri Ribelles arbitro jaunak. Patxi Salinas baloiarekin, partida bukatzeko minutu bat besterik ez dakigu ondoren arbitroak luzapena egingo duen edo momentu zeintzat gure erlojutik minutu bat baino gutxiago emaitza Barcelonak bat, Atletikek bi eta horra Joseba Agirre baloiarekin, Roberto Martínez entzat eta oso ondo hartu du aurrea Zubizarreta atezainak. Aukera eta bada espada. Bada, Alkorta, kornerrera bidali du baloia, azken aukera izan daiteke Barcelona taldean entzat, lasai ibiltzeko esaten dio Bihurrunek, Alkorta jokalariari, 44 minutu eta ia, 45 minutu, Victorrek aterako du kornerra, momentu unkigarria, zalantzarik gabe, Victorrek atera, eta hor, bai, oso seguru, beti bezala, Andrinua, baina kontuz, Klos hartu baitu baloia, Cristobal, Victorrek erdiratu, hor ditugu Barcelona taldeko jokalari guztia, Galezako Jaurti, eta oso guztigatik kanpora, baina eskerrak, Bihurrun nortzegoen, ez dela ez dakigu zer gertat ziteken. Ikustazue, jokaldia errepikaturik, Alesankok, etorkio moduan, Jaurti, ala ere kanporati joan, baina hori izan dugu Bihurrun, korner berri bat atera, eta zuzenean kanpora, Barcelonako jokalari batek buruz ikutu, eta beraz ateko sake adierazi du arbitro jaunak. Minutu bat pasatzen da ohizko denboratik, bat eta bi irabazten du Atletik taldeak, urrezko puntuak eskuratzeko moduan ditugu Bilbotarrak. Eta ordezkoen aurkian ezin jendeak geldiego, jokalariak bi aldaketak eginak direlako, jadanik aldaketetan dira, baina Howard, Kendall, Rojo eta gainerakoak ez daude lasai. Harik eta Baiarri jaunak partidu amaiera adierazten duen bitartea. Bai, gauzak gaizki hasi ziren aste honetan, Euskal futbolarentzat Osasuna galdu egin baituen futbol zelai honetan eta aukera paregabea galdu zuen Errege Koparen final batetan egoteko ondoren poza bai Real taldeak ekarri ziguna eta ikur dezagun Atletikek ondo bukatzen duen oso gaizki hasi zen Euskal futbolarentzat gaizki hasi zen aste hau. Oraindik ez da partidua bukatu, Patxi Salinas baloiarekin. Kanpora, oso gutxigatik eta Barcelona taldearen aldeko alboko sakea 2 minutu, baino gehiago pasatzen dira ohizko denboratik. Eta Atletik taldea dugu erasoa. Alkorta, azken aukera izan daiteke Atletik entzat, aukera Zinobea Uralderen da, baina nolako Jaurtik eta egin duen Gasteizkoak. Bukatu da. Oraingoan bai, bukatu da, eta garaipena Atletik taldearentzat, zuretzat etzanda Fermin Aramendi, baina aurrezko puntuak Bilbotarrek Bilbo aldera, Euskal Herria aldera eramango dituztenak.